Bueno, gogokin baita ere etortzeko, ez? Azkenen aurtengo uda normalen baino luzeagoa izan da, ia 3 hilabete luze. Eta bueno, gogokin behin taldea pixkat osatuta zegoen, pixkatean artean ezautzeko, elkarlanen hasteko, eta gogokin, da egizan sensazio honakin, ez, hasia. Ondo, ez, espero non, baina baita ere, harritu indit positiboki, zati, talde ia berri, erdie ia berri da, baina, ean arten jokatu due, etorri dien batzuk zerenakin, etorri dien batzuk berain arten, orduan, sensazioa nahiko egun bat gehiokoa bezala izan da, nahiko ondo, humoretsu, izan da bezala normal lehenengo unetan, eta harreman honakin ean arten, eta, giro honen. Pixkat ardatza taldekoa mantendu da, ez talde erdie mantenduz, gero, bigarren taldetik, juvenitatik hilo da jendea, baita ere utzita zen jokalari bat Anton etorri da. Eta gero, etorri da jendea pixkat, bai gazte jendea etorri da, David, Dani, Ander Laka eta esperientzi gehioko jendea ere bai etorri da, bai kategorien ibilita, beste kategori batzutan ibilita, esperientzie, playoffetan dauken esperientzie, azken urteetan, hemen ibilitako jendea ere bai Sergio, bai Erik, eta zentzu hortan, taldea nik uste itxura honakin osatu deula, lana ondo inda kluben aldetik, udako zati honetan, eta guain ja guri dagokigu, bai guri, jokaleri, talde sendoa osatzea, eta hain ilusio handi dago demoraldi honetako, eta hain ilusio handikin, aber nola joten dan, ez? Bai Alesta Unai Arbulu hilo die zuzen juvenitatik, da beste jokalari batzuk aurre demoraldi egiten nahi die, oen dio juveni edienak, ez? Eta, lehen gortetik ezagutzen ditugu, bakigu ekarpena emango duela kluben, berai ere ondo etorriko zaila aurre demoraldi hau, ikusteko goga dauku konpetitzen inguruko jokalarikin, beraiek aztekore balioko digu, eta zentzu hortan badanantzako ilusioak aztek ekartzen duen ilusiokin, eta jende helduok ekartzen duen gogokin eta ambiziokin, ez, hemen daunak, garbi dakigu, ez, beste aukerak eukiko zituen, baina gure proiektukatik apostu egin due, eta, jendea gogokin dago, ez. Aurre moraldi guztik bezala, ez, azkenen bosei aste izaten die, launarteko partiduz betetako aurre moraldik, kontzeptuk asimilatzeko, talde erdie badau, eta pixkatoi aurratuta badau, baina, beti bezala, lehenengo helburu nagusi aurre moraldikoa komentatu dut beraiei, kontzeptuz gain, talde egonkor bat sortzea, beraien artean, gurekin, danak bat iteko, gustu atortzeko entrenatzea, feeling honak ineoteko danak, eta hortik aurrera, aurre moraldi guzti bezala, sensazioak hartzen jun, ikusi mara jendea inbesteko geldialdi eta ero nola daun, beste taldeen antzeko izango da, baina pixkat testatzen jun hoi, eta aurre moraldiko partidu jokatzen goatzen einen, pixkat ikusten jungo da, taldea zein norabide hartzen dihon, ez?